Kaletan oihuak dira, ez gerra genozidioa da. Amak ondakinen artean, seme alabaren bila. Ez bombak ez mugak isalaraziko dute bia. Bakea nahi duen aur baten ahotsa. Galdu duen asko, su eta mina artean historia errepikatzen da. Inork ez du ikasten, ez dadila itzali itxaropena. Metrallen eta bomba zaratekin gizakiaren bihotza. Kartxaritza alarma. Oi, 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 maitasuna hizkuntza bada, ikas dezagun esaten mundu guztiari. Estatu terrorista bat dela